Gure baiara estuetan, euri zaparradekin batera, ura berehala iristen da gure etxe, garaje, saltoki eta lantegietara. Berez, ibaia bere betiko jabegoetan barrena zabaltzen ari da, hori baino ez, baina gertatzen dena da, bere betiko eremu horretan orain gu gerorri gaudela eta horren bestez handitze horiek ez ditugula bat ere gogoko. Lurraldea antolatzerakoan zuhurtziaz jokatu behar dugu. Gizakion beharrizanak ase, uholde arriskuarekin zorrotz jardun eta aldi berean ibaia izaki bizidun konplexu gisa errespetatu. Arana unitzetan ibaian bertan eraiki dugu, bai, ibaiak beretzat aldarrikatzen ditu eremuok, lur sail horiek behar ditu gizentzen denerako, gure presentziak ibaia baldintzatzen du, baina leku horietan bizi edo lan egiten dutenek ez dute errurik. Garai batean akatsak egin ziren eta gaur, alden neurrian huts horiek kudeatu behar ditugu. Kalte pertsonal eta ekonomikoak ahalik eta murritzenak izan daitezen, ibaia potolo datorrenean. Bizileku eta lantoki hauek ere zaindu behar ditugu. Hori bai, babes neurrien bidez arriskuak saiestearren, ezin dugu ibaiaren lurreremu gehiago gure ganatu. Botako duen ur kopuruaren aurreikuspena hobetzen jarraitu behar dugu, baita ur horren eragina lurzoruan nolakoa izanen den, tamalez, zero arriskurik, ezpaitago. Herritarrei ahalik eta lasterren jakinarazi behartzaie ibaia azita datorrela eta uholde hori nolakoa izanen den. Jabetu gaitezen bertzalde, goraldietatik babestean ibaiari eragin diogun kalte eta minaz. Pentsa, hainbat eta hainbat ibai alde guztietatik estalita, hodi itxi bihurtu ditugu.